Ongitorri dan hori. Bilek izigin imini, hamen da due tertuli zaurela. Hamen, itxuk irratian zauz. Egun da zazpi.0. Kanoneko puntetik mundekako gasolinera arte bai beinola esan doztie, nondik entzutuzkiela lagatik. Esan lehen anteni bertara bideratute dauet. Apurtxu eta raru, aritzatxutik zentxutie bai lagatik bai, ez da. Bueno, aurgu ez geure tertulekidikaz. Gaurko gaize, tasak gizelata. Egun ondan hori, gaur daku Eskerrezkoi, Karine, Inigo, Benito eta Hilario. Zana zabiltzie? Bai, egunon. Ibi ondo, daune gualditxu aruaz, Zintzezan, txarriketa. Bitu. Desieten, ia, tertulizaren itzen badun, da gualditxea aprobetxaten badun. Egin berba, argizek biztu deote zen artin. Hauri, bai, esan zu moduen, ez da itzen irratizen diretun bagauzen bai. Diretun gauz? Esan zu moduen, Gernikerako bidien, bate baino guiz haue, zatitxutan, bihurgune batxutan, ez da atrapaten da beste batxutan, zuzenatan bai. Segun, bai, eta kanonetik berabe bai. Kanonetik berabe izen, zelan da lelauko, bide bitare orduko dagoene... Emerando paretik, inoiz, bai. Haula, bai, justuen, osta, bai, Emerando, jakin bilekidot, ja, darun demeste urtea zandik, bertatik sonatik ez da. Madre mia. Bueno, honetan, egunetan, okintxuz, hainbat tertuli, hasi ginen aurrekontu bak eta aurrekontuak bi okintxuz. Apurtxu bete dato asko barik, bai gaurre ekip eta datoz gaurre tertuliak idiek. Ja, apurtxu bete tasari buruz, informazio gizau daku, bako zui ez da. Bai. Nik ez dakot, hantxerik esankot. Nik ez dakot, arduretuten hau, bai, azkanin tasak, hor dauz, hainbat tasa ezberdin, hainbeste tasa ezberdin pagaten duz jazta. Ibilgailu gaz, da gero horrek badauz bai etxeko, esan dutze datxo, ibi dalata, da horrek danak. Bueno, gaurko kontue, zaztarran tasak diez. Volunteiz horik, datu botateko, bai? Venga, Benito. Bai, bueno, ondakinen tasari buruz egingo dugu berba. Ze pentsatzen dut hori izan dela, berrizen bai. Mobi egizien sortu duguna. Bai. Orduen, hau esan behar dugu, Europako lege bat dela, direktibe bat deitzen deutxo jorek, eta direktibi da, 2008/88 CE, holan deitzen da. Orduen, udal guztietan aplikatu behar da bena, zaztarre behi buruz, eta zer dino orokorrin da, kutsatzen dagunak ordaindu egin behar da. Hori da, erabiltzen den alakue. Hori onantzen dude bai hau Europan lehendik aplikatzen zen. Esan ez dut belki kontamina, gero gizen kontamineten dabinak ez da ordaintzen bai. Bai, bueno, hori hola. Ez da esamilek izan hola. Gero estatuko gobernuek inzauen legie aprobatu 7/2022 eta behartuten udal guztiei apliketen Europako legie. Orduen, zer dino lege horrek? Dino, behartute dago zala udal guztiak 3 urtebeteko terminuen 2025ko apirilak 10 baino lehenago hondakinen tasa bat ipintzen, beste tasa bategaz nahazta barik eta defizitik ez daguna sortuko. Gu dago esan. Ze kostodako zaztarra bat ziegi daurredanak? Honen beste diro. Hori kubrio bide tasakaz. Hori orain arte ez da itzezan. Berbion, egoten zen tasa bat ipinita,
nik ez dut, 16, 17, 18 euro, meritzi, gero ibilizan 20 inguruen, eta gero orain azken egutan salta dugu eta zeira, eta orain ja, lege barriz egaz, etxitara, 0-2 persona bezat baterako biko iztu egin da. Orduen, hau legea da, aplikatu dana udal guztitzetan, eta sastarren tasak ekarri dagoen igoeria. Gure udalan, sastarren tasa espezifiko bat eukidugu, baina ez eban kobratzen, eta gaur egunien danak kobratzen da. Horrengo lega, sastarren tasak sartu behar dira kostu guztiak. Hor sartu behar da, personala. Ondakina batzeko kontratuek, kombustibildie, seguruek, tresnen amortizazioe, kontzienzazio kanpainik, eta bar. Osa, dau, listauek handera, bertan alakuntino, zeitzik egin behar dan hori eta zien estudizua. Udal guztizek egin da horietan. Eta gero, dauko eusen kuriosoa zedino, esan behar dela tasa espezifikue. Zer pasaten da? Estaduen, hainbat hiriburuetan, egoten zen, ibin barruen, kobraten zen, tasi ez aztarana. Orduen, orain zer pasada? Horretan egutan, ibi, tasie, egonda moduen, gelditzu dabila, eta gero, ibini dabila, barri betasana, bai bestetik ez da bikendu, ez aztarran zatize. Orduen, klaro, inge, iruko iztuleko askotan edo bila. Hori bai pasada, bai aurregitit ino, bakarrik, inbide, tasa espezifiko ipini. Orduen, zer da pasadana barmion? Injabila ikerketa hori, eta kostue sastarrana, da 2.434.000. Bueno, boro bilbite, 1.000.000 zer. Hori da kostatzen dana, sastarra patzi kontratuek ordeintzi, bueno, gauze guztizek. Orduan, horretarako zer intxaguide. Aziriez, lelau. Nondik ataraten da sastarra egizena? Etxitatik. Orduen, etxi eta 8.792 etxe. Orduen, tramoke intxabi, 0-2 persona etxe baten, 50,84. Etxe bizitzak esan zuz? Etxe bizitzak. 8.792. Bueno, etxe bizitzak danatara. Bai, danatara. Osea, hor sartzin diez, ez etxe bizitze bakarrik, Bai. Nik itakotenatik, Densidadie, poblazion vivienda, dino. Bai. Orduen, 8.792. Orduen, ipinida tramoka. 0-2 lagun, 50,84. Tramo, 3 lau, 50,83 holan junta. Orduen... Horreti ez tramoek, ez da itxi komentala zuen, persona bi dausenak, gero bitxi gora dausenak, gero lau bostetik dausen... Orduen, ingena da, kosto osu esan dugu, 1.000.000 bitxi gora bera, etxietatik kobratzen dana, ataten da 1.008.000 euro bitxi gora bera. Eta beste guztizetatik ataten da 625.000 euro. Etxe danok elkardu lantzera. Bai, eske hau da, dokumentazioa eskaitze, udalako dokumentazioa eskaitze. Orduen, zer da pasaten dana? Obligeta dauela kobraten kostue, eta heldu dela. Lehen heldu zana Europako hainbalekutara ona beldu jaku, eta udal guzti, orduan, zer pasada? Herritarrantzako golpe handiz esan dara. Eta hori, haulan da, eta ulertu egin behar da. Baina, horran zumbi gara, mundu bapagarritaku, eta benetan hasi behar gara, hori kontrolaten, eta hasi behar gara gizeo reziklatzen, hasi behar gara organikoa gizeo reziklatzen, eta bar. Eta, bai gero, honek elegipe, eta honetaz ez daitzen berbarik, berbai egin behar da. Dakoz bonifikazioek. Eta horrek bonifikazioek legitino udalak gradualki herritarrak daukien udal bakotxeko gauzi asuntu da. Konportamientue sastarrakaz kontuan hartu behar dela bonifikazioak ipinita. Orduen, zelan hitzen diz horre bonifikazioak? Garbiguneak erabilita, esate baterako, kontenedorak desbardinek erabili, atezateko erabilerie, zebermian atezatez, esate baterako, kartoik eta dendatan eta erabiltzen. Orduen, logiko da, gizen reziklatzen daguna, barerik itxeo, kobrati, bonifikazioak horretarako diaz, bultzatuteko horre hausek. Bueno, bai...
amaitzu, eta gero organikoen kontenedoren erabileria, gero familia eta personak gizarte bazterketa arriskuan dagozen ape bai, logikamente, eta gero aurrekontuek behituten egon nahi, eta ikusten da, hor gudabila sartun, aurten udal teknikari bat, kontratako gudabile, hau danak kudeatzeko. Ze, klaro, hau ezin egin gaurtik bizarra, ze hau da, kontrolatzie etxe bakotxak nora botaten dagoen sastarrak, eta zelan botaten dagoen. Eta horrezak pasaten, hasi diez, Barcelonan eta auzo batzutan, klaro, diez, kontenedo inteligentik ipinita. Zuzue, zeure tarjetigaz, eta gaur botaten dut papela, edo botaten dut behira, kristela, edo botaten dut, orduen, klaro, hone behar dau, ikerketa sakon bat, eta personak egoti honen ganien, eta honen hau kontrolaten. Eta ni bentsat hau importanti dela, ze honekaz, lortzen dugu zauzui, sastar batzien, eitzen dagoen akorre gauze guztitzek, sastar batzien tasie bajatutie, eta bestalde batetik, giza urreziklatzie, eta ondo erutia. Eta orduan hori bezan egin behar da. Ze, legiek hori beba dino, ez dino bakarrik kobre egin behar dela. Dino bai, bonifikazioak aplikatu behar dizela. Orduen, nik pentsatzen dut, nik hau da, konklusioa atara dutena, orain arteko dakusen dokumentukaz eskeitze dauzena eta, bai gobierno espainolatako zena eskeitze, bai Europak eta bai udaletxak. Bueno, ondo, bai, ni topaten dutena da, dendak, danak ez dizberdinek. Ez da berdin, erropa denda bat, eta fruteri bet, eta hori bat hau, esan da. Baremo bat hau, eta gero zelan errezikleten dagoen. Karin, nimeni bezedez mikrofonu zeure... Zelan errezikleten dagoen persona batzuk, gudote zen. Kartoie, tolestu barik, ostikadak azartu. Hori sartzen basu nolan, ez daulekorik. Nik zema bigarren mondo bolti neuretxera, beste batzukan itxitzen dauien. Zastarrak, udaletxin aurrin pasadan hastien, ez tale sartzien bertan aurri. Itxotxo bizek etorri, eta eurizedaniko dana guzti. Desastri esan da, desastri. Pasadan, azte buruen. Lelauen bigar izena da, bai, konsientzia apurtxu bepe. Ez kara, gugara garbize gauretxerako urrin bitxe, eta gero kalerako auri garagu. Horitzen du asko. Sentitzen du, bai, esan dinbidot. Bueno, auri bakarrik. Nik ez dako datorik, ez dute zertun, bai, bueno. Bai, zure mandia apurtxu flojo dabil, bai, sozialki ardurie eskatuten zu, ez da? Bai. Zibismo apurbete. Bai, ez que ez dau, a ber, nire kalien, zelan da, estanko bat. Estankotik urten, eta 10 metrotara, ez da, zema metro duzen. Dauz, astarrontxe bet. Apela kendu, da beren ganera. Kendu zera, da beren ganera. Ez duten teniten, auri, ez duten teniten. Bueno. Ez duten teniten. Falta de civismo. Okintze, amen kontenedorak, eta amen. Bueno. Gure kalindau pertsona bat, ataratxoi argazkizek, Errezena da. dako katue etxien, desan inbidot. Kontu ze argazizek. Ez. Bueno, bardintze, bai, sola... Ez talako legala, dinot. Bueno, bai, udaletxe tino, ez totelez ikusi, udaltzain esaten dagoela, ez totelez ikusi, zeren bide? Dinote... Zeren bide? Hori kaso bat onzan, kakak botaten txon baten txakurreke portalan, hain zen zuen argazizek atara, dazkanien 3.000 euroko multipagasa. Bueno, ara, bardin jost. Bai, esan inbide. Da esan inbidez izenak eta bizenak. Haulen dinot. Amen, Sentitzen dut. Bai, ez da normala. Kontenedoren imitzen dan lekuen gaueko ordutan, ataratie sakobi katuen ariekaz, ezin jau katuen ariekaz zuen, goiko plazan okintzen non bota, eta elizin aurrien non bota. Elizitakon kuadruan inguruen, bueno, kanpoko jentea atorren gozaten daukez, ez du, pues. Bueno, Karinen indignazio apuntetan. Ia, gauza bat bakarrik, aztu injazen dalen esaten. Esan dugune, esate batarako tramu, lehenengoko tramuen, 0-2 persona, etzir, 50 euro eta larro da trimestrero, Trimestrero, bai. Hori argi, ez da urtero, da trimestrero. Hori Esketitio asko da. Desberdin kobraten da lekutan, Batzuk kobraten da urtero, beste batzuk semestrala, Ni dino, Bermeon? Bermeon, bai. Bueno, beti esetu du petxan. Ez, bai, usandot esan. Bai.
Zelandan. Da parkatu, igoera esan zuie da, esan dela 31,9 edo hau ez da okera. 2025 euneko 24 izan zen, eta oingo urteko hori dela eta 31,9 alde esan. Ez, ia, a ber. Esate baterako niri igez, niretzian, 26 euro da zozer, 26 euro esan da. 30 buelti. Eta... De unos 30 euros a unos 50. Eta orain, 26 esan da. Lagun gero lauena, 53 eta 54. Eta orain da, 50 eta piku. Osea, que bikoizu egin da. Bikoizu. Bai. Ia, nik irakurri dena ondo da, alanda legie, eta horragu ez, bideragu ez, horra bidera bai, nik ikusten dutena da horregaitzik herrize daue apurubete golpin idetordalakon, hau jakinze orain 5 urte datorrena, orduan, klaro. Ez egin lanik orain urtik, ez ebez. Da derrepentien inja golpi. Hori da bat, porque hau legie 30 hartin dau. 30 da topier, erdi topier, da egon bidena. Horregaitzik aurten izen da 30 hartien, hor bitxartin pagaten da, etxe batzuk izau, beste batzuk itxi hau. Bai, lanain bazan ondo, porque jakintze askotan intzen die geusek, askaningo korduen. Da askaningo orduen, klaro, herrizeri ez da bardin, urtien, kaso baten jakintze, horra mendiri zenbiga izena, Neurri baten altzak neurri baten. Derrepentien, klaro. Bai, nokin jagurila. Ez, zelan ez egin, bai, ez talez konta, zelan da egitza hori da. Ez deti, Komunidad Europeak ez dugu esan harinun. Bai, oin laburtero, bostanteko gauzida. Eta oinartin iztu egin da, oina esan txoiniko, ero, hauten kaso baten izen dena, ez izen, ejemplo baten, 30 hartin dalez, 29 zen izengu. Da 29 zen izengu, eunoko iruren. Auri zaten zuna, orduen ezago legi delatik azo gorra. Hori bezan inbide, ez dala izen, geldi-geldike, izen dala ongolpien, karo. Eunetik, 34,6 dala pentsaten dut. 31 hartien, da izetie, barbaride bat. Bai, egin inbide, da, legi daula. Eta holan torko die beste tasa batzupe bai. Porque hori da Komunidad European deura. Eta pasan urteko bileran, danak onartu zauen, hiru partiduko onartu zauen. Bai. Ez que hori legi... Eguneko 76ko igoerietan, hiru partiduko onartu daude. Osea, que... Osea, dut esan, adostu danan arte inze. Bai. Ez que hori kumplidun bide. Gautxi da, hori ez da legin. Nik ez nahi esaten 3 partidu laurek ero. Bai. Ez da legin, boste... Gauzak itxizen guzti da beti izaten dut, eta errekalkako berriro, elkartasun herri zen. Gauza asko dara. Bai, ez da egin bermion, ez da egin inon. Bai. Claro. Bai, gudut zen, aparte hori, olako gizau, bakizu askotan esan duenik, neupak errepitzan dut esaten duten hori. Elkartasun gizaun bileki dela, gauza askotarako. Bai. Udaletxe, herriko maien, nahu berbetan, herriko maien. Beitu, Europan horren Suizan da hor, botille bakotzeko ez da izema sentimo moten dagoien. Zu sartzin basun kontenedor baten, oza... Espainien behasi dize, Me parece maravilloso. Espainien hori da bonifikazioek. Bonifikazio beti, Auri. Uneko berrokotan... Emoten zu puntules, da gero puntuek, sumetezu da emoten zu gero dirotan... Zuzuten esan zeralen atxinen gaseosako botille gaz, datak, da moten esan zuie, beste bat. Zer pasada, gero, ala, listo, dana bota, dana... Ba, gero zungari zerreza unera, plastiko eta plastikoaz behitu ze pasadan munduen. Zelako egoeri dauen. Inventa daue, plastiko bat... Lehen legia bilebe, igual askotan horregatzut izan gaizen. Garrafoiega, zero, ardaue bilebe, bai, limonadi botiliaz. Bai. Okurruten aztena da, galdetut izeueri, orduen, ez da datu gota zuie, papela estotik uzin inoiz olako hainbeste papelegaz, bai, onartuten zuie, ados hauzie danok, honegaz tazigaz.
Onartun bide, ez dago besterik. Zeringu bat. Ez eskutukaten. Argi dagoena da, golpe handiz esan dela. Bai. Orai, eske ez Niretzako tiro asko da, Claro. neu bakarrik, Claro. 50 € eta piku pagatie. Efectivamente. Da nire gurasuen etxien alokatute dauena, bardin pagaten da bida lagun bidiez. Ja, bai. Ez da bezerik da Osa, resignetak gauz begut esan zenik gu neskazarrak honetan... eta mutilzarrak Bai, gauza. badakitz. Ia goitzi, bai pasatzen dena da, hau kulturie reziklagina eta bar, berandu heldu zaku. Bai. Hombre. Berandu heldu zaku. Berandugu ez denatan. Eta gero, Europan askoz bere aurreratu duzu Bai, teman. bai. Eta gu, bueno, historiko bat egiten badugu, Bermion, zelan saltzen, atzinen, asko bere gizau reziklite. Hombre, Ia, zue pentsa, atzine, are zuek egoten zinek, han erreten zan, kombustible moduru erabiltzen zan, Bai. etxeko alako guztitzen. Zema txarrizen batzen ziren, txarrizenak. Txarrizenak, bai. Osea, zenbat eta zenbat gauze, zer pasaten da, plastiko bitxea, ez da Andrak egoten. erreka ez da Benito, andrak erreka duketzen amentalagaz, da Claro. mentalan bibera. Bai, claro, zer pasaten da, gero, aiera jaskule, hau, dinogune, aurrera, pena da, eta horrek ekargaitzuz, ba... Danatako beran azkenien... Nien hau, Benito, esasun atzinen giza reziklete Bai, dana. bai. Giza, bueno... Claro. Hor sentidun bai. Atzinen rezikle ez da intzezan, ez du lakuinoko inori mentalidadie. Atzinen egotezan dana da, ez da legotezan plastikorik, Horren beste. eta orduen rezikle ez. Porque, acordate, igual, bueno, zuk, bardinetia, urte beratzi, Zuk pentsa. Zastarrak egon dinak gibelen, egotezan dan, ere zer, ez da rezikletezan. Hori beste. Kontaminek itxia, bai. Konparata, ze zastar egoten zan, alakoen, Bai. asko bere gizau, deitzen dena, alako zirkularra ditzen, zan? Bai. Oraingue, igual Hilario gu dago Organikue, oraingue da garbizaua. Askoz. Lehen zekaletan egotezan da kontenadorak. Baten bez. Horregatik, gaur egunien. Bai, plastiko hori pesan egoten zan. Claro, bai hori da. Beira, Zastarrako larran albuen. esparrera zuen da aldatu itzen zan zendun. Horregatik gute zan, eranize pebai tatana, eranize ardegobile bezute zazaran zeu, baino zera, ero uriarteñer, bai ez, reziklitze zandalako, beste bizibete gote Beste era batera, zandalako. beste Bai, askoz begitxeo kontamineten esan da, Bueno, pero loitzuten esan da. autori Hombre, besteko. zapata batzuk ezuz botako. Bai, autori besteko, horregatik gudote zan, ez da berbie rezikleta, da beste mundu bat. Deitzu zeukuzulez. Zeukuzulez, bai. Bai, regaliedadi izan da, beste bat. Beste bat, bai, hori bai. Gero zer pasatzen da, da, hasi ziren lehenengo akorraten nahi. Legiak plastikoa Bai. alakutan. Plastikutan, bai. Ez hori, hasi zan ja, hori non eitzen no zan retornable, no hori ja, retornable. lehenengoko kamio gogoratzen haustik antalin bizigarrak, lehenengoko kalie, kamio atara zabina, esaten zan atzien alako kontador handi bat, tapa bateraz, eta plastikutan be, ez dauten zan horre boltsak plastiko. Ez. Askan, baldanero, txitzuta bertan. Eta gero hori da nora zuten zan, psikiatriko natzeko bandera. Eta gero, eukitzen gendun, kosta guztize, legia la bermean egaz beteta Nik kontartzak. ez dako zuen adine bai ia zer pentsatzen zuen noneri buruz. Beinola junai, aspaldi, orain dara hilebete edo, kamsati pasitan. Da, ez dut esango, ez dakitz. Nongo itxasontziz edo noren esan dan. Baina ikusi dute kozineten ondala, hango bakizue horrek inigo zuku jakingo zuan kozineko eskotillia. Bai. Handik, darre... Orain ez, ojo de buey orain bermiotara Moierantz, moiera bestan heldu, berenga uretara duz izan. Atun lata bat, Karo. Eta esazu esan ezer? Errezena. Hori da guzan duten esan, rezikleitze zatala, gaur egunin nintzen da, lehen baino asko begizau. Lehen portuen. Eta bakitze esango da, nik ez hori da esango da, txakurren kakalez. Niri ez, da herrile betetan. Portoko etxiek, eunetik, 80 uretara etzaten zan da boltsak. Da hori ikusi dute, 1.000 biharrez, da nilez danak.
Hola, portora, Gaztelu tipe bai. Da gaztelu tipe bai. Bai, hori, bai. Itxo zuen, hemen daukizuna. Karroren zetezen da vapora, pintxure danak uretara zutezat die. Danak, han lotxi izan dizen askotan. Eta atxike, vapora, Errezena, portuen. kofraizen aurrie, Danak. portuen aurrie, zetako zugura itxo. Ez du okin. Ez da intzezan. Eta atunetan zuen Beste mentalidade Hilario. bat. Oren guzena da, lehen gora, oren guzena da, Hilario, barkatu, mentalidadi baino atxeratutun garizelakon berrogei urte, Europa gazte. beste mundu bat, ez da Europa, beste mundu bat, beste mundu bat. Auri ba, Guzuzan Hilario. horregaz ez duela txakitzen zan txartu itzen dunik. Hori... Igual ez da jakitzen zan. Entzun, asko pai. Gauzetzu bet esangot, beitu, Manu etor dauntzek, horren naitxe, bueno. Bai. Horren Andrie, neu eta beste batzuk, rompiola zen punterantz. Uger zuten esan gara zetxikuroten esan da garbizauan da ugerreitzen ara. Bueno, atunetan urten vaporak, da hori neuri pasaiaz, agarra, bai, zizilitik urteten, agarra, traste guztize, kajak eta plaus dituzora. Aldarri egin, da edo zer esan. Iros a casa a fregar, tenéis que estar... Bai, Karina, beste mundu bat esan dalako. Bai, zelan botaleik etxoz, Hori dinotxo oin depora ditxi, no? Ez da denbora asko. Egin behar dana da bereiztu historikoki. Nik esan dutena da, orain, claro, gero, jungara evoluzionaten, plastiku sartzunde, kajak indiz ez daitzelak beratara. Claro, horreko kintzau, evoluzio, txarrerantz, bai, azikerakue, maniakoratzen nahi, ni imie, lau, bos, 6 urte, jode, txin txarrezena batzen ziren. Bai. Osea, eta plastikorik, eta erreten zanan txapan, erreten zan, gauz asko. Bai. Erabiltzen zan, kombustible modure. Orduen, zer pasaten da? Gero horti pasa ginen butan utara. Gero, eldu 10 plastiko da. Eta, klaro, zungara, Evoluzionaten esateko bat. Evoluzionaten bai. Hori... Ero involuzionaten. Azkenien. Bai, horregaitxik esan dut, lehen ez da retik lehentezan. Bai. Gero, guduten esan da, argiukin biduna da, zaztarrak, herritzeri, nik beti gote Bermeona, zaztarrak Bermeon, tonelada bat kostaten da, 186 euro gitxi gora bera. Zaztarra. Hori da, kontenero grise etxaten duna, zaztarra. Zertara gudauie alega izen, Hori zer da, urten gue, Hilario, urten gue? Urteten daunak gitxi gora bera, bai, urteten dau. Hori urteten da... Kostue, no? Bai, toneladiek zemat urteten dauen. 180 euroko bueltira. Bueno, hemen esto 170 y tantos da. 155 dago nik hemen, bai, bueno. Igual... Ez da esango igual bardin hori. Eta gero, amendako tala kontatu, Bai. gero bestie ez da llegaten 80 eurora. Ordu bukintzen du, 16 toneladak itxi gora bera, egunien, zaztarrak. Hori bakizu erun bidunak, Gernike baino apurtxu eta arantzau dau erreteko. Horrek gaztuek eta danak hori urteten dago, 180 euroko bueltie. En cambio bestie, ez da urteten 80 euro baino. Besti dinzuin da beste dana, ez da? Ez, organikue. Organikue, guk organiku bakarritako. Gero plastiku eta kristela esan txuti behin egunean, da esan dauna, gero kontako zaitxik ez da bitzenen, ja dato gizio dako talako. Organiku kaso baten kostaten da 80 euro, ez da legate petxaten du. Bueno, mingu 80 euro, bidibile. Organikos. Organikue. Bai. Zer pasaten da? 80 euroskaz. Organikue ez duintzen tonelada bapes. Egunien. Diferentzize betu zer dago. Orduan zer gudek edegeldike, gauzasko etxaten dinak, kontenedor berdera, organikutie. Ez dako itxurerik. Zelan berdi ez da botilena. Grise gute zen. Kontenedor zaztarrena. Bai. Betiko zaztarrak esaten. Bueno, hori orduan gudena da. Horro udaletxik nau. Bat izen, eta besti bajetu. Gu izeten bagalik izen, sortzi tonela dara, ez batera,
sortxire o zazpire, eta besti bajetu amaikera, amazazpitzik amaikera, udalak irazikuluk dau, irabazi ez, herrirek ukingoluk gitzi gora bera, 900.000 euro. Diferentzize. Desberdintasun. Gitzi gora bera. Karo, galderi da 900.000 euro, 900.000 euro gaz, inbertsio handizedako udaletziek. 900.000. Gitzi gora bera. Bai, esate baterako hori, alda erabili gero, bonifikazio trako. Aparte bonifikazioa, kostue, udaletzirik, karterara, etorko likidatzo gitzi gora bera, 900.000 euro. Hori izan da. 900.000 euro, kalie konponduteko, eroseintzeko diru asko. Diru asko dalako, edozetarako benitok zentan moduen bonifikazioek Bai behitu ze egoeratan gauzen, Nik azkanegoko datutiez 2025-ekuek. Bai, no pego, 2025-ekuek, eta sastarre beti ezetu dugun kontenedora sastarrana, bai. Bosgarren, 2025-en, 4.000.000 eta 4.460.000 kilo batu diz. Konparata, 24 153.275 gehiago. Osa, obaraz, barik guez, txarraraz. Eta organikuen batu diez, daurre dinot, bakarrik, 153.250 kilo. Bitu, konpara bestigaz. Bai, bueno. Orduan gudau esan, bestien araku organiku dula, beste lehen komentadugun modu. Bai. Eta... Ni nahi bat botaten dutena. Bai. Hogeita mairu metrotan bizina ez zituen terrezikle zer. Osa, asko, zeitxe kostantzien, etxetik... Botaten dozu, ez da Zastarratara. Ezakera bat hau. Bai. Da beti zaten dut. Hori zue plastiko kartoie dana bai, joder. Eske felpudo ganen inbidalo, rezikleta baten dana. Diferentzize 2025 lauegaz, da 35.000, da 100 gizeu. Zeo zer altza dugu. Bai, klaro, diferentzize da abismala. Orduen, guk zenbat eta organiko gizeu ekonomikoki, errezentzako askoz bere, txarrau da. Eta horregaitxe dinogu bonifikazioek, zenbat eta gizeu erabili organikoe, baldogune da, bonifikazioen lortu, jentiek gitxeo pagalakoek, eta inguru lagundu. Bueno, da horreri horni du. Are multek emin bidizenak, txizenak, kakanak eta beste abar eta barrenak, bueno, udaletxe izango lekide txapeldun, gurie. Horregaitxe bat. Bai, udaletxie, ustot niku ondo geratu dela, txarto geratu dena geugara. Bai, a ber, niri arrabizu moten dozte esaten dago, eske geugara loizek, nien nahi. Hori zu eta botaten zula. Ez, nik hori zu botaten do kontenedorera itzen do botille bat. Kontenedor. Hori da buena, oraingoiko plaza. Horizuna da, bai. Oraingoiko plaza ni mintzoskuie bat. Ulertu do, Karine botaten zula, grisera dana. Ez. Esan dago organiku botaten do. Nik usten dutena da... Beste dana, errezikleten do, respetuosamente. Nik usten dutena da gauze bat... Bote, Hilario. Nik txartoero gitxi. Kontenedoratako atin aurrien. Bai. Hori argi dau. Nik usten dutena da, nagozi bet, organiko itxateko zumbi dau beste kalera, irugarren kalera. Bueno, Hilario, ez da hori beste munduko gauzie. Ez, bai. Tipitapa bazu zen, lehen noten esan da gauzetzu bet, sortxiretan ataraten esan dizaztarra. Ja, Karina, gauzatxu... Orain ataraten du edozen momentotan. Lehenko gauzi itxi, geuguru, restaurantik espakon, parkine, frakasu da. Da dinosu eta zeitxik, babaitu, gaur egunien ez da, bai, badagoen, egunen baten, taberna bat, boloan ditxuk ari zelakon. Tabernan bat, restaurantie, maiz erartin kotzi duna, gol. Hori da bardin. Nik altxateko gudulez egin, esan durez, asko gizau, hobeto dalakon, nik usten dut, errestazun gizau binbidula. Organiku kaso baten, neute kale bat, ez da hintzen. Zergaitxik, dauelakon 500 metro. Da, klaro, esango estazu Inigo eta Benito eta Hilario bai.
Bai, Inigo Benito namumakero amakero jungo di boltsigaz arartien. Ia, Zelako politzi, Hilari, boltsatxikitzuti, galderatxu bet, mesedez. Ze zuek, ja, ez dugu esan, adin bedako zuiela, bai. Joera batzuk, galderi da. Zu pentsaten zuie, oitxure, ez dugu esan nagusizek, bai, oitxure bat eta kongentie, gizauko estako datxola, jutie hasi hau, edo kontzientziz hartutie resikleteko. Hau da, beti intxauena segiko dau itzen, edo urri hau imitzen bazasun, hobeto hasiko da resikleten. Esan leike, bai. Jari pentsatu gauze bizet izala. Esan baterako. Zematetan kontenedor gizeu gon, suposatzen da, hobeto zuko da. Hombre, bai. Bai, Erreza usako da. nik neure esperientzize personala, nik alegintzen gabetzin dana resikleten, eta organikue, ni nuen neure hile pasaten dizen neure plastiku pile, kulturetxera, hartzen dut, amaitzuten dizenin da. Bai, klar, ez da kontrolik. Hor ez da kontrolik, ez da kontrolaten zeuk igiritzen duzu eta bi botaten duzu. Claro. Eta nik, beti behituten duzia barrun zer dagoen. Desango da deformazion. Bai, klaro, nik behitu itzen dut. Eta behitu dau bat, gure kalin dau, eskolan horri. Torrek, abarkaten dugu, zemat, etxe, eta zemat. Oso gitzi egoten da. Oso. Eta arreztu bez eskolatakoek. Eskolatakoek atezate itzen diez. Eta bazen zuen txieko, zuen zonen. Etxe asko. Etxe asko da, zauri ba. Eta han gitzi dau. Orduen, hor sonan, behar da, kontzientzia zinuen, zebadau. Beste egun zebatak, kale baten ez egotie, eta erutun behar ez da indora. Bueno, horrek, algo bai, imintze, ez badau kontzientzia ziniorik. Aurriko zantxut izan. Pentsaten zui orduen langizau dakula tasak eta bajateko kontzientzia zinio horretan, sensibilizazio lanetan, eta ez gitzi hau errez edo gatzi mini? Ez, errezpede bini, berda. Bai, behar badan balantza batein mini zein uste zuie dako nalde. Niretzako importanti bizetiez. Bai, bizetako, beran euren balizuen. Bai, ikusi dugune, bai, dauzen lekutan, jentik ez dagoela botaten, bihar da. Eso. Orduen, bardin, errezokintze be, ez dagoela. Orduen lortu behar dugu. Kontenedorak egotie, bai jentie kontzientzia. Zuke etxalzen dako zu esan zu, Benito? Nik ez dakot etxien aurrien. Nitakot, ni bizinei ataldeko askaningoko blokien, eta dau, eskolan, ateko parin, zuzendaritzan, eso ez, bai, hor da, bai. Berreun, 300 metro. Niri hauntxeka. Zelan? Zenbat metro, berreunion Bueno, ez da, 1 metro. 1 metro godi, ez? Bai, dinotxut, eta no kauze, alako baton radio baten harriko, guztizik. Ja, bai, nik uten Zardizen dau erdizen. Eta batzuk asko erreza, bertan biziko dizelako, ate karikara aukingo dau, bai, hori da dana, seguzazun moduen, seguzazun moduen, agentine. Ja, boti hilario. Ara, niri hauntxek emintzozti ez da denpora asko behitu da alakrana emintzauinik eta. Horizune errezikleteko. Beitu. Zaitze zazune hori emin orduko. Nik, esan digotzu, eruten esan dut, eruten esan dut bateri tabernara zetxe berari gobierno... Bai, horreri batzen zoi. Batu nintzen esan txo dezaten esan txat, utzitzu hau botigi, Horregaitxik ari nintzut hori galderi ez txato gaitxik. Gudu esan, espadako zune organikuna behurre, bat... Asko ketxako da bide, hori da bardin-bardine. Nik organiko baldin zut. Bermeo bulbarik bitzezan gaizen. Zta? Berdin bizi. Bai, horren autobusega, bermeo busega, apurtxu beto beto. Hori da bardin, erreztasune, nik ez dinote ingo dela. Bai, ziur nago ganera, kalebi berandua badauen hori, 300 metro badauen. Horre personik, danak ez dako 80 urtegaz, 70 urtegaz, 75 urtegaz. Kapazidadie. Bordun zengo txu, bertara atzeretza. Eta zeitzitin dut hori, esaten bazandan alrebez, ez da bihar. Zematek itxeo beto. Bai gudulez, izen, erreztasuna imon bide. Bai, Benito, ero parkatu. Bai, ezin zena da, herrize kontenedorak, haurin eski zantzutina. Itzitzen dauen nakatuna, dako
goiko plazan eta dako, eta bera bizide kantoiek. Bai, hor, Karine, Neure kaleko hor- kantoiek, bai, hor baina zegoen dena da, ba. persona gaztiet. Bai, Karina, horrek ez dut balizu bat. Da biltzati- goizeko amarratan itxitzen dauz astarrak eta gaueko amaiketan arte ez Jango dakitxin ikuskerrek- kontenedora, Kari- arratzaldeko zazpiretan iminde, tio. Euskaldune da, bera. Bai, Karina, horrek ez Eta, dut eta irratiz balizu... entzuten dau. Ez to pentsaten, bai esango txat, esan ningo txat, Bai, beste gauza. Atara intxoiela Beste arraziz gauza. eta... Ia kontzientzia Udaltze- zinu dela eta ez dela. Zenbat kontonerodetako horizek, Lotxariz dira zemat hausen. Lotxariz dira zemat hausen. Zemat hausen. Pillo bat. Eta ondinoz dozu ikusten jente asko kontenedor bapakarrik erabiltzen, bai. beraulan, egunaro aulako boltzietan Bai. dauz, eta Dana. berikek, ekartoiek, Bai. babetu. Bai, arepadako non bota, Bai. Bai, ze bardin Bai, dako, albuen bat, beste, baizeritzen dau, dana batera. Ondino kontzientziazio falta deko gulak. Pero, bueno, bagu ese, asko aurre, bermeone. Hombre, hori argi dago. Niti jo, Asko. neku gusten dute naitxik, Asko. Ara. Eta baten baino gisa, unik ez daitz, orain, zer pasa, denpora baten, ote zandan faltie, kontinudora beti beteta. Beti beteta, ez da izemat ze margen dako jene, zemat pidar aztin behin, ero bibidar, ero zemat etorten dizen. Kartoidune, ero... Claro, bai hor pasaten da kartoi ozta bere, tolestu bari Bai, zartzen dule, bai, ez ba, ostika bai, daka, bai, dako zu beteta, bai. Eta dako zu segida itzen da. Dau beteta ja, Hauri beko steitzen da eskuta. nitako kaja bat aioku ganera, eitzen dut taulan, sartu, Ja. Karine. dautzitzu. Botako txuti, txukiko Eske- kuadrille bat etxera grabaten, zeuk sensibilizeteko genti. Hauri ba. Bueno, ondorio nagusia. Ez que ez da... Ez da sanak, asko izen Ez da da. ingatza hori, eitzi. Hori argita garbi, asko izen da. Bai, ez, hemen bakarrik, Bai. Esan bide generalizeta dala, Bai, generalizeta da. Ondorio nagusia. Igoeri, Esan dute zan. Bai. Izen nintzen. Esan barik bermion bakarritala, ez, dana. Mundun bizine. Eso es. Izen da, leko danata. Bai. Bi, Bai, okimituz gauzek, beitu. urre, venga, bota Karina iso. Ni parkatu ni... Ez, beitu, da, hori- Bai, hilario gaitxik usatek Hori irazkaniko da, korremati, bai. nitinotena da, Intimido. Everesten, dino, es la cima de la basura, la cima de la basura. Zuk, inoiz ez totu lertu, ni betizu nahi Zema ondartzara. didazu zara erbestera, ja, Ni, Karine. bueno, astetan eta emoten da niko kabrieten nahi. Bai, dinot, ni zuten nahi, umetarik atzetara. Nik atzaten ezetu dut, edo zer sastarrakaz. Nik sekule bestotitzi, ezebez, eske hori organiku da zango daui arrainek. Algara jasalak. Irratzaio amaitzuteko, juna imitzen basura de los Romeos, ba igual imingo no hay nadie como tú, Pues pon algo que me anime el día. Bueno, ondorio nagusizek, sastarrak, Venga. karu, izen inji Bai, estazak, asko. bai. Beharrezku da, Bueno. sensibilizazioe, eta urre badakun, hobeto. Hombre, Argi eta garbi Bai. ekarzuie, papela zema gure, eta alik eta... bai, da zen bidu ba. Kotxin moduen garaji gudutxin aurrien. Ez, erreza. Ez du gure- Zalantzari bakozun, espillo baten aurri min Karine, eta berala eserin gozedan abesedez. Jo, eske kontenedora milekotan Uitzi dauz. aldogune da, ze ondino, 2008ko, 26ko, datuik ez da bimon. Bai, Udaleko, ez da ez da bimon Bueno. prentza aurrik. Orduen, nik orduan esaten dugu aldeutzau, buelta bat emon ikusi, Ai, ia, ez. zela mantentzen dizen Ni, jugu nahi horrek ez dana. egiten niri Zer bajateko Eta neu bai ez bakarrik. bakarrik horre, bai behiranak, bai Ah. karte, danak. Bai. Bitu ze gauza interesante izan da akabukeran, Karinek. Ni zungo nahiela, neu bakarra nahiela, eta... Ni, hemen hau bajateko. itxaroten, zeuek gauza interesantik esateko, eta ontsa akabukeran esan zunik gauzeri politzena. Zer esan dau? Zastarrak eta bota tenguzenie, Karine dino, jumbi garala, dene igaz. Bai. Pasa txartela, eta lan badakigu bakotxak Bai. Bueno, zerritzen bai hori dauen. esan dugunek, hori Nik izan azten bibidara ataten kontenedero dut, Benito. inteligenti itzen daue, Bai. bai horra, heldu bihar gara, Eso es. badauzleko batzuk Bai. itzen Bai, dauzena. bai. Pauso. Kontenedore inteligentiek eta Da, herritar hori tontuek. hori ez da esango, azkaniko hori, nik esango, hori ez da esango, bueltan, hobeto txipe imitzen badozkuien kokotan. Bueno, horren beste Porque arte, kontrol, horren. es que tarjetakaz, arekaz, bestikaz. Bai. Buelta kontrolak Ni- oskuien dana. Bueno, Ni prest nau. nik ez daiz bai, Karinek dakonen nostalgia hori, lehen zelan zin gauzek, eta orain zelan dizen, ailega bihar bakaran, sare sozialetan, zaztarratan eta hori, da txipimi eskuie, bueno, nire kontrolatiak ostila zen, nik ez dut itxen Ondo ezer kontrolatan. txarrik. Nik ez dako zer Ta gero- nik ez dako zer... Horren gaine dana kontrola, eta bueltan
txakurrurak izin jo kontrola. Ahí está. Hemen bakotxa Ahí zeuen estás. gerra partikularra dako zuie, Bai, Batzu ez. txakurre beste kakak. Bai, ez. Ez, kakatiño, Hombre, azkenin dana du esako batera, Kakak Bagu Txisek. ez, Dana du bai esako ez, batera, bai, azkanigoko bai. albiste bat irakurri barik. Getxo logra reducir un 20% de la delincuencia con una red pionera de 275 cámara Bai. de vigilancia. Bai. Aurgu ez, Karine. Bai. Vigilancia. Bai, ikusi zu argazki zen, zelako leku dakoien. Bermeoko udaltzainei esan imitzeko horre kamara guztizek, ia non sartuko dagoen. A ber, ezin Urtenen bidauie. gauzetxu bet, ezin dizimini danak. Ez, nau, Danak, ezin komentaixo dizimini, bat, bai, gudot komentaixo esan. bat. Nik ez dako zerrostu, nik Gero patizu, laue morroi hiltze bertan. Ez, bakarrik. Estabilako resekretu. Bueno, bakarrik topako nahu igual atzamarra zurren sartzi. Ez dakote... Nik ez dako zer... Entenitezu, Zer ez da... eskutatu, ez dago zer eskutatu. Entenitezu, ez da... Argi Ba, listo. Ai, Ba, atrapati dako atrapabi dagoena. Beitu atzo intxona areke morroiek ez dute zango. Ala, bagu ez, agur! Venga, Gizon Bueno, kontxagoe. ondo ibili. Hala, bai. Horrengo arte. Dago Santo na pasa. Aprovecha egon dize. Basura, miro tu mente y veo basura que se refleja en tu piel tan oscura y en tu corazón. Ternura, de la que